Sakanak eskatzen zuenari erantzunez, bai maila sozioekonomikoan eta bai enpresen beharretara zuzenduta, proiektua pixka gasatzen hasi ginen nola eraldaketa digitala sustatu Sakana mailan, Eta hori izan zen aurkeztu genuena, Dinabide proiektua izena duena, eta eraldaketa digitala bultzatzea duela helburu. Oraingoz enpresetara zuzendutako proiektuekin hasiko gara, hori delako pixka bat behatoki sozioekonomikoan lehentasunezkoa edo ezarri zena, baina egia da eraldaketa digitalak guztiok jasan beharko dugula eta jasaten ari garela, eta hoiei laguntzea ere badela helburu, Proiektu honek kokadezake Sakana eta bertan dauden enpresak oso puntu aurreratuan, oso egoera aurreratuan. Egia da, eraldaketa digitalak dakarren teknologia eta horren ezagutza gabe enpresak eta bai entitateak ez direla kapazak izango geroan estrategia bat zehazteko eta mundu mailan, merkatu mailan datozen eragin guztiei aurre egiteko, Eta orduan nik uste dut prestaketa hau funtsezkoa dela, Aurrera begira gure langileak, gure biztanleria formatua egoteko, teknologia horiek ezagutzeko eta jakiteko nola beraien enpresetan edo beraien bizitzetan nola implantatu behar dira, nola asimilatu behar dira, eta nola atera daitekeen aprobetxamendu maksimoa, eta baita ere, guk beti aldarrikatzen dugu enpresen arteko lankidatza hori funtsezkoa dela, Sakana mailan gure industria guztianen konexio guzti horiek indartzeko eta azkenean gure espezializazio inteligente horri erantzuteko. Dinabide proiektuak hiru oinarri ditu, Azkenean da estrategia, edozein eraldaketa digitalari aurre egiteko definituta izan behar duzun estrategia. Beste da teknologia gabe ere eraldaketa digitalari ezin diogu aurre egin, baina guzti hori bideratuko duena izango da pertsona, izango da langilea, Eta gaur egun ez gaude prest, teknologiari nola aprobetxamendu maksimoa, nola implantatu behar dugun, nola erabili behar dugun, zertarako balio digun, ez gaude prest. Orduan, hori izango da oinarririk, azkenean garrantzitsuena, Eta horri erantzungo diogu. Horregaitik, guk Dinabide espazio hontan planteatzen dugun teknologia, adibidez, fabrikazio aditiboan jarri dugu pixka bat fokoa, eta guretzako oso garrantzitsua da, ez bakarrik fabrikazio aditiboa kontzeptu bezala zer den ikastea, baizik eta ikustea, Ikustea, probatzea, makinetan formatzea, nola teknologia horrek nora aldatu behar dizu zure diseinatzeko modua, zure pentsatzeko modua, zure fabrikatzeko modua, orduan pertsonaren formakuntzan oinarritzen ari gara proiektu hori, kapazitate berri horiek sustatzeko. Azkenan igurtzungo udalak egin duena da, apustu oso handi bat egin eta espazio hori teknologia berriei erantzuteko apustua, Mikel Arbeloa, Irubide enpresako ordezkaritako bat, aurkeztu zuen pixka bat fabrikazio aditiboaren teknologia, Guretzako ere oso garrantzitsua zen biztanleriari zuzenduta eta bai enpresa ditu zuzenduta dagoen proiektu hau azaltzea eta jendeak ulertu zezan zertaz hitz egiten ari diren fabrikazio aditiboa deitzen hitz egiten dugunean, Irudeko enpresara batzuk egatkarri genituen eta pixka eta azaldu genuen, baina fabrikazio aditibo honek plastikoan fabrikatuteko piezak egiten ditu, polimerotan, baina baita ere, arezko moldeak egiten ditu fundiziorako, egin ditzazke metalezko piezak, egin ditzazke egurrezko piezak, teknologia honek ematen duena oso handia da, eta hori da pixka bat azaldu nahi geniena, biztanleriari eta gerturatu ziren enpresari eta ordezkari politikoei, Sakanako garapen agentziak proiektu bat ere sustatzen ari gara, Goierriko EZPko zentruarekin eta Sakanako EZPko zentruarekin fabrikazio aditiboa formakuntzan ere nola txertatu eta nola landu helburu horrekin, Guretzako ere esan dizuen bezala formakuntza oinarrizkoa da, ikusten dugu gaur egun EZPan ere formatzen diren ikasleak kapazitate horietan oraindik beharra daukatela, eta horri erantzuten saiatzen ari gara.
beste formazio ez errelatuetan, aukera gehiago izango ditugula uste dugu. Baita ere, badaukagu Nafarroako Ingenieritza Eskolakin OTDA, Oficina Transformación Digital deritzon horrekin, badaukagu hitzarmen bat sinatuta, eta hor adibidez ciberseguridad edo data mining eta data analytics formakuntzak eskeniko ditugu berehala baita ere Idurtzunen, hori dela medio, ikusi ditugulako nahiko gai garrantzitsuak eta premiazkoak direla enpresentzat, Eta azkenik ere Ainekin eta Nafarre Lantzarekin ere beste formakuntza bat eskeniko da, el mando 4.0 deritzena, sakanako enpresen bai direktibo edo mandoetarako formakuntza bat da, pixka bat teknologia desberdinak azaltzen dituenak, eta lehenengo kontaktu bat edo sentsibilizazio hori pixka pizteko oso egokia dela iruditzen zaigula,